Ea ba. Heriotzak Eduardo izena badu, zein izen har dezake aurrestrenaldiak? Reenkarnazioa, esango dut. Beste bat. Izenak jartzen hasita, DJ lanetarako zein izen jarriko zenioke zeure buruari, hau pentsatuta daukat, nahiko nuke izan etorkizunean elur malota. Hurrengoa, ikimilikiliklik bolbi ikuskizunean zuzen deitzen zaituzte. Ez, baina respetatzen diate, eta asko eskertzen diret hori. Igual esaten dute, zuzendari Anderea dator, baina uste dut koina dela. Muntaia handi bat egin eta gero, formolen txikitasunera itzultzeko gogoa areagotu zaizu. Nik uste dut uztartzea dela honena, handi eta txiki, dan eta jun, ez bada. Eta azkena, antzerkia ala zinema, nondik doaz hurrengo urratsak. Aski da galdera hau egiteari utzi behar diozue. Ongi!